naturaz kudeatzen arduratzen gara. Normalean, hori, baso mosketaz arduratzen gara, landaketak, erreketak, baso zutetan parte hartzen dugu bebai. Gero lankide batzuk eiz eta arrantzaz arduratzen dira, beste batzuk espezie inbaditzaileak eta matxatuta dauden espezieekin lan egiten dute. Eta, azken finean, Bizkaiko naturarekiko dauden lanetaz arduratzen gara. Etxarreko putzua, garai batean arrobi bat zen, kararria ateratzen zuten. Gero 83. urtean uholdekin, eskonbrera bat bihurtu zen, bota zituzten hor hondakin asko, hondakin pozoitsuak bebai. Zaratamoko alderdia, gelditu zen halako esplanada antzeko bat, eskonbroz beteta. Eta Basauriko aldea, urez bete egin zuten. Urremari bat dago, barne aldetik, eta ura jasotzen du putzua. Gauza pozoitsu asko bota ziren, garai horietan, 83. urtean, uholdekin, eta eutrofizazio handia sortu zen, eta kutsadura asko daukan ingurunea da. Bai lurra kutsatuta dago, ura bebai kutsatuta dago. Igual denborarekin autodepuratzeko aukera eukiko zauen, esaten dudana, oso kutsatuta dago eta kostako zaio ur hori garbia izatea. Garai batean bertoko landaredi asko atera zen, badaude urkiak, badaude altxak, badaude lizarrak, sahatxak. Azkenengo hamarkadetan, azkenengo urteetan, espezie inbaditzaileak sartu dira, badaude panpa bedarrak, atera dira bebai budleiak, eta atera dira espezie inbaditzaileak. Espezie inbaditzaile horiek txarrak dira, azkenean bertoko landaredia desplazatzen dute. Orduan, etorkizunean hori kontrolatu beharra dago. Nahi baldin badugu ingurune polit bat izatea. Kutsadura putzuaren bekaldean dago. Orduan, gero eta ur maila gorago joan, gero eta kutsadura gutxiago dago. Orduan, putzu ondoan, suposatzen dut ezin da bizitzarik egon, anoksia dago, azkenean eutrofizazio asko dago, eta oxigenorik ez dago, eta oxigenorik ez baldin badago, bizitzarik ezin da egon. Goi geruzan, ahateak, basahateak egon aldira, lertxun batzuk badaude, urroioak sartu daitezke. Toki aproposa da txorien migrazio garaian, azkenean txori asko itsasotik sartzen dira Bilbo inguruna, eta halako putzuak oso garrantzitsuak dira, oso aberatsak, eta txoriak eta hor egoten dira. Hor egoten dira, de paso. Bizitzeko eta larsaia, azkenean hori kutsadura dela eta janari gutxi daukate, eta janarik ez badau, etortzen badira deskantzu eta egiteko ondo, baina denboran gelditzeko txarto. Urarekiko dauzkagu bi narrasti motak, suge gorbataduna eta suge bipedakara. Dira, beti hemen esan dituguna culebras de agua. Arrainak jaten dituzte. Arrainak eta urarekin harremana daukate intsektuak, uandreak, arrabioak, eta egon daitezke. Janari gutxi topatuko dute uretan, espezie nahiko generalistak dira, eta egon daitezke. Mendiko Soloko urtegi Arrigorriagan oso antzekoa da. Azkenean, sakonera berdintxoa daukate, gitxi gora bera, eta desberdintzen dira, azkenean Mendiko Soloko urtegia ibai batek ura ematen dio, eta kaudala jasotzen du, eta etxerrekoa urremari txikitxo bat, eta desberdintxoa da. Gero oso antzekoak dira Zugaztietan hor Larboledan dauden putzuak, azkenean garai batean hori meategiak eta arrobiak izandakoak, eta hori azkenean bustinekin eta betetzen dira, eta impermeabilizatu egiten dira. Ezer egiten ez badugu 100 urte.
Ehundoka urte. Zaratamo eta Basauriko udaletxeek eta gaur udaltaldeak proposatu zutela dela urte batzuk zonalde hori berreskuratzea gizartearen txat. Azkenean, inguru polita da hor jendea egoteko, baina azkenean, ez dakitoen koronabirusua dela eta bertan bera gelditu da eta momentuz ez dute zer egin. Hor zeo zer egiten bada, asko lagunduko genioke inguruko biodibertsitateari.